Ongi etorri guztioi. Niri Markosek esan zidanean hitzaldi bat bota behar nuela, beti gertatzen zaidan bezala, bi galdera etorri zitzaizkidan burura, ez? Lehenengo eta behin da, eta zer dela eta niri, zergaitik esan didate niri hitzaldi hori emoteko. Karo, pentsatu behar dut, berak esan bezala, nik azken urte hauetan, saltza askotan, ari naizelako, eta bereziki egon nintzen hezkuntza proiektua egiteko gida egiteko batzordean, eta orain ere hizkuntza proiektua egiteko gida egiten ari den batzorde horretan ere parte hartzen dut. Ni pentsatzen dut horregaitik deitu didazuela, eta orduan saiatuko naiz ere hildo horretatik kontatzen nola bizi dudan nik, eta zer ikusi dudan nik batez ere departamentuaren ibilbidean, zelan bultzatu nahi izan dituen olako mai gorengo proiektuak bideratzen. Eta bigarren galdera da, eta zer nahi izango dute kontatzea, ze espektatibekin etorriko diren entzutera. Eta nik horretarako pentsatu egin dut zuek funtzio berezia duzuela, ikastetxeetako normalkuntza teknikariak zarete, berritzegunetako aholkulariak, orduan ez zarete irakasle arruntak. Pentsatu behar dut, hezkuntza proiektua edo hizkuntza proiektua elaboratzerako orduan zuek zeregin eta funtzio berezi bat izango duzuela ikastetxeetan. Eta nik klabe horrekin diseinatu dut gaurko saiotxoa. Pentsatuz nola lagundu zuei gero hezkuntza proiektua edo hizkuntza proiektua ikastetxe baten elaboratzen hasten zaretenean nola lagundu, eta orduan saiatuko naiz ez kontatzen zer den hezkuntza proiektua edo zer den hizkuntza proiektua. Baizik eta nola egin dugun gida horiek, nola egiten ari garen gida horiek, eta batez ere agian gidan ikusten ez dana, hor implizituki dagoena saiatuko naiz kontatzen zuei. Orduan, nolabait ibilbide bezala, hasiko naiz apur bat azaltzen nire ustez, zer egondan departamentuaren buruan, hori guzti hori bultzatu duenean, gero sartuko naiz azaltzen hezkuntza proiektua egiteko gida, nola egin genuen, ze ezaugarriak dituen, gero pasatuko naiz orain momentu hauetan eraikitzen, elaboratzen ari garen hizkuntza proiektua egiteko gida zertan ari garen, eta amaituko dut, hasieran bezala, klabe batzuk edo emoten zuei, gero ikastetxetan egin beharreko horretan laguntza emateko. Agian, teorian sartu baino lehen, bi galdera planteatu aldugu. Zer dela eta bapatean hezkuntza sailari ematen zaion hainbeste gida eta hainbeste dokumentu egiteko grina? Hori izango zen galdera bat. Eta gero, eguneroko ikastetxeetan bizi duten egoerari erreparatzen badiogu, konturatzen zarete, proiektuak, planak, nun nahi daudela. Hezkidetza plana, harrera plana, hezkuntza proiektua, urteko plana. Ez ditut asmatu. Hartzen baldin badugu kurtso hasierako ebazpenean, eta oker espanago, 19 plan eta proiektu egin beharrekoak agertzen dira. Diapositiban, klaro, lekurik ez neukan, gehiago dago. Zer gertatzen ari zaigu azken bolada honetan? Gai berri bat sartzen danean ikastetxean, formatua errepikatzen ari gara. Gaia, deialdia, arduraduna, ordu kredituak, diru laguntza,
proiektua egin beharra, idatzi beharra, etengabe ari gara errepikatzen formato hori. Zergaitik. Ematen du planifikazioa dela hitz magikoa. Dana planifikatu egin behar da. Eta ondo dago. Eta gure idatzi eta dokumentu guztietan agertzen dira hitzak diagnosia noski, testuingurua ondo aztertu egin behar da, erantzun egokia emoteko, helburuak, helburu orokorrak, helburu espezifikoak jarri behar dira, jakiteko norantza goazen, noski, jarduerak proposatu behar dira, helburuetan proposatutakoa lortzeko, hori denboralizazio, epeak markatu behar dira, kronograma bat egingo dugu, arduradunak agertuko dira, gero jakiteko kontuak nori eskatu, baliabideak ipini behar dira, gauza guztiak utzean usteko, eta noski adierazleak, zehatzak gero ebaluazioa egiteko. Zer dago? Ekimen nik deitzen diot zaparrada honen atzean, ez? Badago arrazoi eta argumento asko, baina nik gaur fijatuko naiz niretzako nagusi diren 3 faktore edo aspektu hauetan, ez? Ikerketa guztiek esaten digute, edozein erakundek, eta eskola eta ikastetxea da erakunde bat, ondo funtzionatzeko eta hobekuntzak proposatzeko, irudikatu egin behar duela bere etorkizuneko errealitatea. Lehenengo ametsak egin behar dira eta gero neurriak ipini behar dira hori lortzeko. Eta horri deitzen diogu ikuspegi estrategikoa. Beste alde batetik, argi dago, edozein erakundek, lidergo argia izan behar duela. Lidergo argia, egonkorra, proiektu duna eta kompetentea, bere funtzioak betetzeko. Eta 3. faktore nagusia da, hobekuntzak planteatzen direnean, ebaluazioa eta jarraipena egin behar zaio. Eta konturatzen bagara, hezkuntza saila, eta ez oraingo departamentoa bakarrik, aurrekoan ere, eta nik aukera izan dut bietan lan egiteko, eta ikusi dut jarraitu egin dela, ez dela egin etena, ikusten dut departamentuak 3 faktore hauek bereziki landu eta zaindu egin dituena. Jarraipen eta ebaluazioan hor eredu interesgarria ditugu, zenbat alegin egin diren ebaluazio diagnostikoarekin, hobekuntza planekin, zuzendaritza nola landu den, formazio ikastaroak planteatu dira, bultzatu egin da zuzendaritza funtzioak, eta lehenengo puntuari dagokionez ikuspegi estrategikoa horretan bereziki gaurko saioaren gaiak, bai hezkuntza proiektua, bai hizkuntza proiektuak, horretan lotzen dira. Nik ikusi dut egondala hezkuntza departamentuan ibilbide honen atzean planteamentu bat. 2000 urtean, hezkuntza saila hasiera eman zitzaion gida bilduma bat elaborazioari. Eta gogoratzen bazarete, lehenengo dokumentazioa izan zen plangintza eskola eremuan izenekoa. Eta hor nolabait oinarria jartzen zen gero etorri egin diren beste gida eta dokumentazio guztientzako. Hor planteatzen da planifikazioa dela eskola hobeagoak egiteko ardatza. Gero, zuzendaritza proiektua egiteko gida elaboratu zen. Eta gogoratzen dizuet garai hartan zuzendaritza taldeei importantzia handia eman zitzaien, hasierako formazio ikastaroak derrigorrezkoa jarri ziren, eman egin zitzaien ordu kredito bat, pizgarri ekonomiko bat, berritzegune nagusian
eratu egin zan zuzendaritza taldeak formazioa egiteko taldetxo bat, hor benetan saiakera garbia egon zan zuzendaritza bultzatzeko. Eta beharrezkoa ikusi egin zan, momentu hartan, zuzendariak nahita aurkeztu ziren hoientzako euren proiektua elaboratzeko gida bat egitea. Eta hain zuzen ere gida hori egin zan. Gainera, gida horretan, hasi zen markatzen ja beste gidetan erabili egindan dinamika, eskema, nahia, eta hori izan zen hasiera gero beste guztiak jarraitu eta eraman egin dutenak. Hurrengoan izan zen ikastetxearen urteko plana eta urteko memoria egiteko gida. Ikusi izan urteko plana, zala, benetan ikastetxeak erabiltzen duen dokumentorik operatiboena, eraginkorrena. Gainera, lotu egin nahi izan zuzendaritza proiektua eta ikastetxeko urteko plana. Eta ikuskaritzak bere jarraipena eraman egin zuen bai zuzendaritza proiektua eta bai urteko plana hori, lotura hori ikusteko. Hurrengoan izan zen hezkuntza proiektua egiteko gida. Ikuspegi estrategiko honetan, kokatu egin zen hezkuntza proiektuan, ikastetxeko beste proiektuen artean lehenengo lekuan. Hezkuntza proiektuak markoa eman behar zuen gero proiektu eta plan guztiei. Eta hurrengo urratsa da momentu honetan elaboratzen ari garen hizkuntza proiektua gida. Ikusten duzuenez, hori zirriborroan dago, ez dago argitaratura, pentsatzen dugu datorren ikasturtearen hasierako edo, Iñaki, kapaz izango garen egiteko. Hemen badaude batzuk batzorde horretan aritzen ari garenok. Gero azalduko dut, zergaitik hauze den momentua hizkuntza proiektua egiteko gida. Dana dauka bere arrazoia. Hezkuntza proiektua egiteko gida, ez dute nik azalduko zer den, baina bai, lehen esan bezala, gidaren atzean ze idei nagusi dauden, hori bai azalduko dut. Lehenengo eta behin, badago sinismen bat. Sinistu egiten dugu horrelako proiektuak benetan baliagarriak direla ikasle guztien arrakasta lortzeko. Ez dugu nahi egitea dokumento dotore bat gero armarioan izteko. Benetan sinisten dugu horrelako dokumentoak, horrelako saiakerak benetan balio dutela gauzak hobeto egiteko. Karo, horrek dauka ondorio bi, alde batetik, hezkuntza departamentuak nahi du egin gida bat, mota askotako ikastetxeentzako baliagarriak direla. Berdin zaigu haurrezkuntza, lehen hezkuntza, batxilergo etapa duenak. Baliagarria izan behar da ere helduen hezkuntzako ikastetxeetarako. Baliagarria izan behar da musika konservatorio baterako. Horrek bere mugak ditu, baina hori da, helburua eta nahia. Baliagarria izatea mota askotako ikastetxeentzako. Beste ondorio bat da, noski, egin nahi dela dokumento bat benetan bere isla ikusiko dana geletan. Bere isla ikusiko dala eguneroko praktikan. Eta horretarako egin behar dugu dokumento bat
benetan bizia eta erabiltzen dana. Gero badago beste arrazoi bat, bazegoen beste gida bat, 1987 urtean eginda, Luis Otano zan egile bat, gida ondo dago, baina noski gaurko gizarteak baditu erronka batzuk lehen ez zeudenak, hezkuntza ikerketek asko erakutsi digute eta adierazti digute badaudela jardun lerro berri batzuk, eta guzti horrek eramaten gaitu gidak gaurkotzeko eta eguneratzeko. Hori zen beste arrazoi bat. Eta azken finean, lehen esan bezala, hezkuntza proiektua jarri nahi da beste gainerako proiektuen aurrean, bere gorputza, koherentzia eta orientazioa emateko. Hori gida, hau egiteko, batzorde bat eratu zen, berritzegunetako aholkulariak eta ikuskariak osatuta. Batzorde anitza zen, eta horrek dakarren guztiarekin, ikuspegi diferenteekin aritu ginen, batzuetan eztabaida sutsuak, baina azkenean ni pentsatzen dut aberasgarria suertatu dela. Eta hori berau ikastetxetan gertatuko da. Posible da egitea pertsona batekin edo lagun taldearekin bulegoan sartuta aste pare batean egiten duzu horrelako proiektu bat, baina benetan ez du balio. Batzordeak izan behar dira anitzak. Islatu egin behar dira ikastetxean dauden ikuspegi guztiak, ideologia guztiak eta jokaera guztiak. Bebai, lehenengo zirriborroa amaitu zanean, zabaldu egin zan, beste eragile batzuen eskuetan ipini zan, batez ere ikastetxetako zuzendariek ikusi egin zituzten, ekarpenak egin eta hobetu egin zuten. Eta ja, amaitutzat edo eman genuenean, arduradun politikoei, dino jakin dezazuen zein izaten dan prozesua, arduradun politikoei pasatzen zaie, eta dokumentuarekin batera diseinatu egiten da formazio eta zabaltze prozesu bat. Aipatu nahi dut, gidak batez ere didaktikoa izan nahi duela, eta helburu horrekin eginda dago. Lehenengo eta behin, lehenengo atalean, ipintzen da, saiatzen ginen kokatzen, hau ezaguna egingo zaizuen eskema honetan, non kokatzen dira ikastetxeko proiektu ezberdinak. Eta hor ikusten danez, hezkuntza proiektua agertzen da goian, beste jarraian agertzen den guztiei orientazioa ematen. Eta gero, gida, eta hasi ginen lehenengo gidan, abiapuntua izan da, saiatu egin gara beti ipintzen, egin dugu joku bat, irudikatu egin dugu, nolako proiektua nahi dugun, ze atalak izango dituen proiektuak, zer idatzi egin behar duen ikastetxeak, eta bide batez, gidan ardatza izan dana, elaboratu dugu prozesuaren faseak. Eta jolastu egin dugu, pentsatuz, fase bakoitza argi eduki behar duela zertarako dan, eta argi eduki behar dugu fase bakoitzean ze ekoizpenarekin amaitu nahi dugun, eta ekoizpen hori ze isla izango duen proiektuaren aurkibidean.
dakit ulertu dudan, baina joku hori benetan izan da eraginkorra. Irudikatu, zen nolako proiektua nahi dugun, eta gero prozesua elaboratu faseen bitartez. Eta argi izan, fasea zertarako dan, eta fase bakoitzean zerekin amaitu nahi dugun, gero proiektuan ipintzeko. Horrela, jarduera batzuk asmatu dira, eta tresna batzuekin jarduerak bideratzeko, eta jardueran bakoitzean erabakiak eta adostasunak jasotzeko. Batez ere gida egin dugu pentsatuz, ikastetxetan beste batzuk erabiliko dutela, bordun eraginkorra egin behar zaie bideratzeko prozesuan agertzen diren etapa guztiak. Horrela ere, aurkeztu egiten dira adibideak. Adibidetan hartu egin ditugu ikastetxetako proiektuetatik, kasu honetan hezkuntza proiektuko adibideak, ez? Apur bat dimensionatzeko zen nolako lana daukagun aurrean. Bebai, txantilloiak ere agertzen dira errazteko gero proiektuaren elaborazioa. Eta amaitzeko kronograma bat eskaini egiten da, fasez fase, hor ikusten duzue, aurkezpena, sensibilizazioa, plangintza, garapena, onarpena, eta fase bakoitzean ondo jartzen da ez bakarrik ze epetan nahi dugun egin, baizik eta zeintzuk diren arduradunak, zer egin behar duten, eta bar, eta bar. Oro har, jaso egin dugun balorazioa baikorra izan da. Badirudi erabilgarria dela, ez da zaila erabiltzeko, eta lagungarria ikastetxetako jendearentzako. Eta komentatu ere badagoela olako lelo edo leitmotiv bat gidaren zehar. Eta da, guztion parte hartzea ezinbestekoa da. Eta guztiok esaten dugunean, eskola komunitateko eragile guztiak dira. Gurasoak, ikasleak, ez irakasleak, ikasleak, eta hori izan da, nolabait gidaren zehar, behin eta berriz agertzen den leloa. Ez naiz sartuko orain hezkuntza proiektuaren ezaugarrietan, ari naiz ikusten Markos ja erlojuari begira, ez dakit nola noan, baina benetan merezi du astiro irakurtzea ezaugarri horiek. Hor irudikatzen dugulako, zen nolako proiektua espero dugun. Eta ematen dizkigu pistak dimensionatzeko lana. Beste momentu baten, 5 minutu, ai madre. Bueno, pues harinaz pasatzen, harin, hezkuntza proiektutik hizkuntza proiektura. Ezin dugu ahaztu, hezkuntza proiektuan badagoela atal bat non ipintzen diren ildo nagusiak hizkuntza proiektuan gero etorriko den guztiari. Eta hori ezin dugu ahaztu. Eta, bueno, momentu honetan ari gara hizkuntza proiektuko gida elaboratzen. Horregaitik ipini ditu ja hurrengo diapositiba guztietan lanean ari garela ikur hori. Osea, que mesedez, esaten dudan guztia ez hartu behin betiko, behin-behinekoa da, dana. Ari gara batzorde baten, berdin ere, sailburu ordeak eta Begoñak enkargua eman zigunean, enkargua zen ere, aurreko gidetako eskema eta dinamika jarraitzea. Eta horrela egiten ari gara. Batzorde horretan daude aholkulariak, orain gehiago daude hizkuntzalariak eta ikuskariak. Eta ni neu. Eta orain bai azaldu nahi dizuetarin bada ere, zergaitiak ikusten dan
momentu egokia dela hizkuntza proiektua egiteko gida. Badakizue eleaniztasunerantz deialdia indarrean dagoela, deialdi honek naiz eta formaziorako diru laguntza emateko izan arren, badago oso lotuta ere ikastetxean hizkuntza proiektua egiteko beharra. Gu aprobetxatzen ari gara, berritzegune nagusian, deialdi honetan parte hartzen ari diren koordinatzaileekin mintegia badaukagu, eta orduan guretzako ere pilotaje moduan erabiltzen ari gara mintegi hori, gero gidan agertuko diren hainbat hildo, jarduera eta bar, praktikan ipintzen, eta oso baliagarria izaten ari zaigu. Gero bai ikusten ari gara, hizkuntza ereduen sistema zurruna, ja urteak pasatu dira, guztiok dakigu administratiboki eta politikoki ondino indarrean dagoela, baina nik uste dut nirekin bat etorriko zaretela, esanez de facto gaindituta dagoela. Hor egon da HMH esperientzia eta horrek erakutsi egin dizkigu gauza batzuk, hor daukagu inglesaren presentzia gero eta indartsuagoa, A eredua gainditzeko saiakerak. Orduan, bai momentua dela pentsatzeko eta gogoeta bat egiteko ikastetxetan zer egin nahi dugun hizkuntzen trataerarekin. Eta gero beste alde batetik, gure ikasleen hizkuntza behar izanak ere aldatzen ari dira. Eta gure ikasleak esaten dudanean ez dut esaten bakarri bertokoak, eta egia da. Urik esaten zigun uste dut mundura etorri zaigula, baina ezke orain ere gure gazteak mundura doaz. Orduan, hizkuntza behar izanak aldatu dira bai bertoko ikasleentzako eta baita ere tantaka etortzen zaizkigun ikasle hoientzako. Orduan, bai uste dugu momentua dela gogoetatxo bat egiteko ikastetxe guztietan hizkuntzen inguruan. Orain, lehen esan bezala, eta hizkuntza proiektua egiteko gida egiterakoan, egiten ari gara jolas berdina. Irudikatu egin dugu ze atal izango dituen hizkuntza proiektuak, eta horrekin batera ari gara diseinatzen fase batzuk. Lehenengo fasean, planifikazioan, hor baloratu egin beharko da ea batzorde berezi bat antolatzen dan horretarako, ze indarrak dauden ikastetxetan, sensibilizazio fasean ere oso kontu handiz uste dut landu egin behar dela fase hau, benetan hemen motorrak berotzen dira, fase honetan jendeak ondo ulertu behar duen merezi duela sartzea prozesu honetan, naiz eta kostata, eta hor gero agertuko diren eragile guztiak presente egon behar dira. Hor, hizkuntza proiektuan beti izango dugu tensio puntu bat, eta da noraino baloratu hizkuntza proiektua dokumento profesional bezala, eta noraino zabaldu eskola komunitateko beste eragilei. Hor oreka bat mantendu behar da. Noski dala dokumento profesionala, noski irakasleok lideratu egin behar dugula prozesua, baina hor agertuko diren erabaki asko eta asko ere eragina izango duten bai familiengan, bai ikasleengan, bai ikastetxetako ez irakasleen langileetan. Orduan kontatu egin behar da hoiekin. Eta gero garape fasean, hor proposatu egin behar dira helburuak eta proposatu egin behar dira batez ere jarduteko proposamenak. Eta jarduteko proposamen horiek bide eman behar dizkigute gero gelaraino bajatzeko. Hor ere beste tensio bat egongo da, ze nolako erabakiak eta adostasuna jarri hizkuntza proiektuan eta zeintzuk diren edo urteko plana edo programazioetako edukinak.
Eta ja amaitzeko harin, eta lehenengo hasierako klabe hartuta, zuek ez zarete irakasle arruntak, zuek funtzio berezi bat izango duzue prozesu hauetan. Ideia batzuk. Berriro esaten dut, horrelako proiektuetan eragile guztien parte hartzea ezinbestekoa da. Hizkuntza eta hizkuntzetako kontuak ez dira bakarrik irakasleenak. Hor familiak daude eta bai gazteak. Beste ideia bat, prozesuaren gardentasuna. Helburua dute horrelako proiektuak apur bat epertainara indarrean egoteko. Hor hartuko dira erabaki potenteak. Erabakiak hartzeko gardenak izan behar gara. Eta mundu guztiak aukere izan behar du bere ahotsa entzuteko eta parte hartzeko. Eta zergaitik gero nahi dugulako holako proiektuak izatea lotesleak, vinkulanteak. Eta hori bakarrik lortzen dugu prozesuan jendeak benetan parte hartzen badu. Beste ideia bat, ahal izan ezkero ez antolatu egitura extraordinarioak edo batzorde super arraroak. Albada erabili ikastetxean ohikoak diren egiturak eta ohikoak diren koordinazio guneak. Gero zuei tokatuko zaizue lehentasunak markatzea. Horrelako proiektuak ezin dira amaitu ezin diren prozesuak. Eta seguramente gauza batzuk ezin izango ditugu ikutu. Baina lehentasunak bai, markatu egin behar dira eta badaude urgentziazko gauzak direnak eta urgenteak ez direnak. Gero saiatu proiektu eta plan guztien arteko koherentzia, noski, eta berriro bueltatzen gara aurreko diapositiba zoro hartara. Gero badago beste tensio bat, ikastetxetan danok dakigu eguneroko dinamikak jan egiten gaituela. Baina hor, oreka bat mantendu behar da. Bai, egunerekoa kudeatu egin behar da, baina bai, ikuspegi estrategiko hori beharrezkoa dela hobekuntzak planteatzeko. Eta gero, amaitzeko, ez ahaztu gauza guzti hauek egiten dugula benetan, ikasle guztien arrakasta helburu dugulako. Mila esker, nire aldetik amaitu egin dut.